Sevilla, la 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 la, lo hacen Sevilla. Klasifikatu gara, orain guztiok batera, goazen Sevilla, la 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 la, goazen Sevilla. Zetuzte. Bai, baina telebistan ikusiko dut, ez dut txartelarik erosi, eta partidua telebistan ikusiko dut. Ez nahi futbolaria. Ez dut. Ez dut ikusiko, ez nahi zenez futbol zalea, ez dut ikusiko. Bai. Ez dut ustez. Ez da loko futbola gustatzen. Ez dakite dudamudatan abilela. Igual ikusteko moduan egongo nahi, saber zelako nervioekin abilen, eta hori ikusita egingo jo blut egin beharko dutana. Ez zait bate gustatzen futbola, sentitzen. Ez dut ikusiko, uste dut Sevillan jokatuko dutela, edo okernago. Daukat informazioa ere, así que ez dut uste ikusiko dudanik. Seguro ondo egingo dutela. Joango naiz zentralera. Hor badagoela pantalla handia, eta joango naiz ikustera lagunekin. Ni etxean, oraindik ez dakit, baina segurazki etxean. Bai, nire familiaekin, seme alabarekin eta emaztearekin, bai. Etxean. Igual. Etxean. Telebistan nahiago dut. Askoz gehiok sufritzen dudalako estadioan. Nahiago dut behintzat horrela izatea bestela, nervioekin ez dago horrelakorik ibiltzeik. Ba, nire atleti ez dakit. Osasuna, bai. Bakarrik lehenengo baian bakarrik bera daka izen euskalduna. Osasuna. Hau atletikoa eta, Bueno, Osasuna, igual, bai. Zango nuke nahiago, bai. Egia esan berdin zait, bat edo bestea. Sentitzen du, baina eske futbola ez da nire gaia. Ikusitakoarekin, nik uste Osasuna irabaziko duela. Baina, bueno, hor dago ni Osasuka naiz, baina partidua oso parekatua dago, Ni uste 1-0 edo 0-0, baina ez dakit, baina bai, 1-0, irabaziko dute, bai. 2-1, irabazi. Zer pentsatzen dut ze izango dan, ez dakit. Zer nahiago nukenik hori badakit, Osasunak irabaztea, noski, baina gero auskalo ikusi beharko da zer gertatuko dan. Ez dakit, ez dut, nik hortan ez dut ulertzen, Zemat irabazi, azkeneko minutuan utxeta bat irabazte maldi badu, primeran.
eta gainera penalti baten bidez izan da askoz gehiago. Atletin kontra, horrela. Nik uste du garaipena lortuko dugu. Bai, segurazki. Gutxeta bat, irabaziko dugu, bai. 3-1 ero. 0-1. Opa, Osasuna! ¡Aupa Osasuna! Opa, Osasuna! Opa, Osasuna, vamos ahí. Gainetik soilik izara, gaur kantuan dauzu, orain bat gara. Biok kantatu ezengo kantuan dauzu, zara nahi gara. Gainetik soilik izara, gaur kantuan dauzu, orain bat gara. Nik nahiago izaten dut erdik aldean. Mazapizta zaigaro zuen bukaterako. Hori ez izango gure kalterako. Krisarekin hasita inora ez goaz. Nahiago margotzea hori koloreaz. Odei baten itxura pentsatzen ari naiz. Borobilago ikusten dugu guk hori maiz. Egun eguzkitxutan presentea dago. Eta hotzetan ere egin daba klaro. Bueno, obiektu handi edota txikia. Ez dela obiektua jo ez mania. Mania persekutoria ari zait gaur sortzen. Ez gutxienezuk hori baduzua faltzen. Aditza izango da orduan hitz hori.
Ezetz antia entzun behar duzu ongi. Niko niz platanoak harrotu nitzaket, baina animaliek ez duteite kalte. Egun simbolikoek sortzen dute noski lotura emozional bat, eta lotura emozional horrek orubea jartzen du ere etorkizunean ere herri izaten jarraitzeko. Patria dens libera ezpate, eta euskaraz aberriaren askatasunaren alde. 21. mendeko Euskal Erregimenaren krisiaren aurrean. Autobusak jarriko ditugu Iruñeko mobilizazioan parte hartu ahal izateko, eta bertan dagoen egitarau zabalean ere parte hartuko dugu mobilizazio, bai arratsalde partera antolatu den eskaintza anitzera. Bat kontzertu izan dira, bazkari, herrikoiak, kantu afari, kontzertuak noski eta aldarrikatzeko momentua izanen da ere, antolatzen baitugu igande goizean, 11etan manifa bat, joanen dena itsasuko agirat, momentzeko egin den ibilbidea azken 20 urteetan eta proiektatzeko etorkizunera. Oñatiko San Martin auzoan dagoen Okitaino baratze parkera hurbildu gara, izan ere hemen udalak herritarren esku utzi ditu 98 lursail, bakoitzak norberak bere produktu eta barazkiak ekoiztu ditzan. Azkenean udaletik ikusten dugu udal moduan badakula balore batzuk sustatu biharra eta bultzatu biharra baita, ez? Herritarrengan eta zentzu horretan, hobeda ekimen bat apurtxo bat bilaketan dauena, pauso batzuk emutia iraunkortasunean, kontzientziazio lanak itia baita, ez? Eta herritarrak euran ekimenez baita, elikadura osasuntsuago baterantz joateko, ez? Eta helburu ezberdinak bilatzen dugu eta zela, ez? Transversala dan beste bat baita, dala elkargune bat izatea edo komunitate bat erekitea hemen baita. Zuin dela 8 urte, orduan hasi zen ekimen hau, eta ordutik hasi nintzen hemen. Zergatik, aurretik ere neuk eta nire ingurukoak eta beti baratza eduki izan dugu etxean, etxe inguruan. Zara oitxuta geunden hortik zerbait alikadorako, zerbait jana edo lortzea. Eta pixkat horrekin jarraitzeatik eta etxetik alik eta gertuen baratzako eskor bat edukitzeagatik, pixka bat etxerako janari osasuntsua eta izateko. Norberak, ez? Bere elikagai horraik azten dauenean, prozesu guztia egiten dauenean, gainera, hemengo arautegi arabera modu ekologiko batian, eta bertako produktuak kontsumitze horrek norberarengan kontzientzia hori pizten dauela, ez? Eta orokorrian, ez baizik eta soilik baratzean sortzen den produktuetatik, baizik eta orokorrian bertako produktuak eta garaikoak kontsumitzera bultzatzeko modu badala. Hain justu ekimen honekin hasi zirenean formakuntza jaso zuten erabiltzaileek. Geroztik ere egin dituzte beste zenbait saio. Landatzen dugu baratze, hemen inguruko baratze batean egoten dien ohiko barazkiak. Baina adibidez, udaberri hasiera honetan, oraindik ere gauza handik egin gabe dagoat, orduan negutik geratzen diren azelkak dauzkat, eta orain hemendik aurrera hasiko naiz, beste gauzak landatzen, ez? Kipula orain eta gero
Hortik aurrera, piperra, tomate, kalabazinak, lekak, azenorioa, erremolatxa, porruak. Bataz beste esango nuke kopuru etxe baterako, etxe arrun baterako, arazki kopuru on bat lortzen dela, bai. Bai lortzen duguna da, beste gune bat sortzia hemen, nolabait lurra berak aberatzaua izatea zentzu horretan, eta eredu jakin bati baita erantzune, ez? Elkargune bat dabe baita, eta aipatu dugun arautegi gixaki jarraiki be baita, ez da soilik baratza bat, baizik eta hemen elkarte bat sortu da eta berak kudeatzen dago. Herritarra desberdinak hartzen dago parte bertan. Hemen baratzeak erabiltzen dugun artean elkarte bat daukagu sortuta. Elkarte hori Okitaino deitzen da hemen, eta pixka bat hor gestionatzen dugu hemengo gauzak, erramintak eta horrelako gauzak, hemen sortzen dien arazoak eta zean. 74 zailekin hasi ginen, 35 metro karratudako bakoitzak, eta ikusita arrakasta izaten ari zela, beste 14 zail sortu ziren, orduan orain guztira 88 zail dauz. Ikusten duzuen moduan, hemengo bertan erabiltzen diren materialape, aintzat hartzen dira, ezin edozein material erabili, eta bertako kudeaketa ez ondago moduan elkartiak eramaten dau, erabilera edo 4 urtean behin aldatzen joaten da, sosketa bidez egiten da. Orduan herritarrak interesa dagoen oro, izena ematen dago eta gero sosketa bat egiten da. Bien bitartean aldaketa baldin badauz edo sailen bat utzi geratu baldin bada, itxaron zerrenda bat egiten da eta gero ja elkartiak berak kudeatzen dau, herritar horrenen sartu irten horreik.
gerturatu gara zein ederra izango den festivalera. Hementxe izango ditugu gaurko kale galdeketak eta zer esango diguten, zuek ikusi. Erneskak, nondi zatozi zeuek? Santurtzitik. Santurtzitik, bai. Bilbotik, bai, biak Bilbotik. Bilbotik, bai. Bilbo baia, Bilboko zeuzo? Uribarri. Bilbo zentro. Bueno, Uribarri auzo ona da, baina Bilbo zentro, bueno. Baina zu asko zato Uribarrira, Zuri gustatzen jatzu Uribarri. Zentro beto, zentro. Asko gustetan dake auzoak eta zentroa. Nator Zegoitatik, Arabatik. Agoiztik. Agoiztik? Nafarroatik, bai. Ez dakizuen no gasto pena, nondi zatuzu? Kolpetik zuzenean. Bera lasartetarra da, baina kolpeti dator. Hori da, klaro. Zer da zuretzako, Maider, festival batetik garrantzitsuena? Osea, festival batera jun eta egin bidozule bai ala bai. Fotokolen argazkia. Ondo pasatu. Beste gauza bat esan bizu. Dantzatu. Dantzatu? Ai, kendu didazu, dantza egin, dantza egin eta hori, disfrutatu. Abestu. Edan apurtxo bat. Hombre, dantzatu. Ta bono dutxa, igual egun bat baino gehioko festivala da, bono dutxa, hartu, beti. Gaur agian zait festen ez da beharrezkoa dutxa, baina bestela bai. Nok dino, ez dakizu, Bueno, batzuek beharko dute bai. Bai. Batzuk ikusi dugu zemetik, etorri? Apa, zitzezu futbola ikusten? Ezinaz joan zabamezera, pues orduen. Atleti gorritan uria, kanatxa zara zu euria, eti sortu zialako, matezatu hernia. Baina, hemen hobeto zamamezen baino edo ze, bai, bueno. Ikusi kamaraz! Hau da, atletizale, erakutsi bufan. Ze politxe! Entxillaloia, atleti, Susana Kutxilla. Eta zenbatetan onzarie festivaletan zeue? Hau nire lehenengo aldia da, bai. Benetan? Bai. Azki, zenbat festivaletara juntzara zu? Nik uste ez balma ditugu kontuan hartzen Euskal Herrian dauden jaialdi politikoak gutxi. Kontuan hartzen ditugu orduan pila bat. Zenbatetan joan zarete festivaletara? Ez dakit, 5 pasei aldiz edo. Igual gehiago. Ni kontzertuetara baina festivalak gehiegi. Nik ikustetzuete prepara eta brillantinak azta. Hori bai, bueno, eske dekorazioa bai, baina gero fizikoa euki behar da. Baina bono dutza edo? Bai, beti bono dutza gaz, Zakit, pues nire bizitza osoan, pues 5 nola. Hau da nire bigarren aldia, errepikatzen ari naiz. Nintzen zei festen pasan urtean. Zein dago beto, pasan urtekoa edo aurtongoa? Agian aurreko urtekoa. Ai, ama! Pues, a ver, aurtengoa oraindik ez da bukatu, baina oso pinta ona daka, así que ikusiko dugu. Baina, negustatzen artista gehiago zeudelako. Eta oraindik hau ez da bukatu ere. Eta gainera, aurtongoan niri ezagutu ez da zu. Baita bet. Ja, positibo. Orain artekoa guzti datzu? Bai. Asko, ilusio asko. Zer da gehizen guzti datzuna? Zetak. Edo pirritz eta porrotz ere bai. Ni pentsatan izango dela basoa, mitxura, ze politze izen, Gozategi guztia eta asko, egon gara oso ondo. Azkenan kontzertu dire oso onak, eta gero esnebeltza dau gauean, osea que... Ez dakit, musika zuzenean beti plan hona da. Badakizu musika zuzenean Amaika telebistako saio bat dela? Izen horregaz? Izen hor? Nekien. Kojo, tamen nik eruten dau, Nik esan gurenean edo zen kontzertu. Ikusi behar gaur, bai. Nik ez nekien, baina bueno, oraindik aurrera ikusiko dugu. Neunaz kolpez kolpe. Hetik aurrera, sare sozial guztizetan eta leku guztizetan jarraitu miko zuen. Inberriro? Follow. Jarraitu. Handiei, txikiei, zarrei, gaztei, 38 taila atzean utzi duzuen hoi, 38 taila boikoteatzen duzuen hoi,
kalean zaudetenoi, kalean ez zaudetenoi. Bienarioi, bitarrei, bietan jarrairi. Baina zertaz ari zera? Zertaz hitz egingo ote dizuegu gaur ez dago erraza, Zerbait kontatuko dizuegu. Sexua hitz egin behar dugu. Bueno, bale, Kenean hainbeste espero genuen gertakaria. Eta zein da? Hori hori, zein da? Zetzeate gogoratzen? Gaur segunda. Asteazkena. Eta asteazkenetan? Kolpez kolpe, bueltan da! Eta anekdotarik festivaletan zuk maitxi ez duzu eukose lehenengoa da. Bueno, igual bai, baten bat gaur? Ez. Gaurkoa... Topatu zara... bai, youtuber batekin topatu naiz. Ze youtuber? Iban García. Maitxezu musutzu bat. Bai. Gaur, de momento, anekdota hola, nes. Bai, hondi... Igual gugaz topetie eta partidu ikusten atrapetie. Hori bai. Bai, hondi no falte da asko, osea que... Danetarik, baina holan ez dakit. Ez que batzutan jendea pasatzen da. A ber, venga, anekdota da. Gaz, drogak... Drogen kontra gaude, naiz eta lagun batzuke, drogak hartzen dituzte eta ez zaie zer gertatzen, drogak bai, drogak ez. Bueno, zeo kontatu jate, baina eske haien lagunak dira orduen. Zeo zer esan bizu. Bueno, bera konta dezala, eske ni... Ez. Gu beti bile gara sano eta, bueno, si eso, alkohol apur bet, baina beti sano. A ber, venga, anekdota da. Gaz, drogak, bueno... Kola, tabaco, kokaina eta amfetamina, horien kontra gaude. Beti sano. Oso ratona, anekdota, sekretu. Ez, bigarren pertsonia dago esateztena. Lagoin hartuko gozak ez dira kontatzen. Baina inork ez du jakingo. Nora inor. Ai, badio! Inor, Zuri gero, venga. Venga, niri Ez dut hitz egingo. Inok ez du nahi esan? Posible da makrofestival bat izetie eta herriko jaizeti aldi berien? Zuretzako hau festival handize da, ez? Bai. Eta herriko da? Ere bai. Duen posible izango za? Bai. Ze baitzik? Ez dakit, oso giro ona dagoelako eta ez dakit, oso herrikoia delako. Eta jatorra garelako. Hombre, claro. Bai. Zen, adibidez hemen gozategin erromari izan dela totalmente, eta jende asko disfrutatu izan du, herriko jai izango balitze bezala. Osea que, bai. Ez dakit, herrikoia da gehiago jende askorentzako eta jende askorentzako lekua dagoen jaialdi bat, ez? Herrikoia baino gehiago hau. Aniztasuna, ezta? Bai, identitate diferenteak, aurretatik hasi eta helduetara, askotariko jendea, askotariko desirak, askotariko gorputzak. Bai. Osa, zu ondo sentitzen zara hemen, herrikoi sentitzen zara eta guztetan. Bai. Bai, zergatik, ez? Hemen denak euskalduna gara, oso gustora gaude, eta oso festival polita da, así que aurrera. Egingo balute datorren urtean, igual bueltatuko naiz. Zenbaki bat? Batetik 10-era? Enaiz guztiko, esango dizuedana da, maiatzaren 13an Errenterian dagoela nere bizitzarekin ez dakit zer egin fest. Eta kitxo! Haupa zein ederra izango den. Oin izango gu, haupa zei, ezta? Zein ederra izango den. Hori da, eta urran urtean gehiago. Almina, zer sentitzen da hemen egotegaz? Postasun ikaragarria, oso urduri egon gara egia esan, baina gero eski da zoragarria, jendea da zoragarria, argazki pila egin ditugu, bezarka da pila eman ditugu, jendearen energia sentitzea da zoragarria, sentitzen naiz Madonna. Madonna baino hobiagoa zara zer? Lady Gaga. Eta zenbat ensaio indozue hau lortu alizeteko? Ze benetan be, souazo. Pues ez da asko egia esan, Gu travestiak oso improvisatzailea gara, eta gainera gero bakoitzak bere show individuala zukanez, bakoitzak bere txanen saiatu du, eta baina gero hemen egin dugu bar bat entzegu eta listo, Talentua hor dago, cariño. Eta zuk ustezu olako leku gehizautan emon behar dakela travesti zer bizibilidadea? Travestiak edonon egon bar gara, edonon,
egon bar gara jaialdietan, egon bar gara kontzertuak ematen, egon bar gara tabernetan, egon bar gara telebistan, irratian, egunkarietan, edonon. Ez bakarrik travestiak baizik eta identitate disidente guztiak, osea, marika gehiago, boiera gehiago, ezbitar gehiago, trans pertsona, ai, osamo, mua! Ai, begira, maite mindu egin dela, cariño, pues es lo que, hori da egiten duguna, berriz itzutzen, travestiak edonon egon bar gara, eta identitate disidente gehiago, leku guztietan, azkenan, gure identitatea ikusi behar da, leku guztietan, jendak ulertzeko, gure identitatea erreala dela eta hor dagoela. Ez garela ezakin non, izkutuan ez, hemen gaude, eta guk ere merezi dugulekua hemen. Eta mezuren bat kamarari izateko, holan potente bat? Hola potente bat, da begira, travesti zoragarri asko daude munduan, baina mesedez eta favorez, Euskal Herriko travestiak kontsumitu. Baloratu gure artea, ezagutu nor garen eta disfrutatu, cariño, eta izan aske beti. Gora Euskal travestiak! Gora! Zurekin mintzo direla diote xoriek, esan zer kanta egin dizuten. Zein gertu gauden sentitzen alden amaiurren. Hori diote baikorrin ere mugalari hoiek. Mendikate honek lotuta, zure zauria nirea da, ta kantu hau biona. Erkidetasunaren bozera maile, xoriak mugaren bestalde. Jantzia dute doinu dotorez gaztelugatxe, testari dute larrumpera ere kantulirainez. Mendikate honek lotuta, zure zauria nirea da, ta kantu hau biona. Itxasargia testigu da, zeruen urratxa geurea da, ta itzulera denona. Salgara xorieri mintzo diren xoroak izango, betiko. Zuhurrago gara izango, xoriekin mintzatuz gehiago. Gehiago. Mendikate honek lotuta, zure zauria nirea da, ta kantu hau biona. Itxasargia testigu da, zeruen urratxa geurea da, ta itzulera denona. Zurekin mintzo direla diote xoriek, esan zer kanta egin dizuten. zein gertu gauden sentitzen alden amaiurren. Hori diote
Zure zauria nirea da, ta kantu hau biona. Erkidetasunaren bozera maile, Xoriak mugaren bestalde. jantzia dute doinu dotore